Kaixo, Errukane Aperribai eta Adrian Zelaia gara Ekai Center Fundaziotik. Azken aldian, asko entzuten ari gara komunikabideetan Z eta TTIP hitzarmenen gaineko berriak. Z ezin omen du sinatu Belgikako gobernuak, ualoiek erabaki dutelako ez sinatzea. Zer gertatzen ari da eta zer dira bi hitzarmen hauek konkretuki? Gertatzen ari dena ulertzeko, ez dugu ahaztu behar, alde batetik Z hitzarmena eta bestetik TIP hitzarmena, antzeko hitzarmenak edo antzeko hitzarmen proiektuak direla. TIP hitzarmen edo merkataritza hitzarmen bat izan nahi dau Europar Batasuna eta Estatu Batuen artean, eta Z antzeko edukimen batekin hitzarmen merkataritza hitzarmen bat izango litzake Europar Batasuna eta Kanadaren artean. Azkenotan hainbat zalantza sortu da tipen inguruan. Konkretuki, tipekin zer gertatu behar dan, azkenian onartu behar dan ala ez, egun hauetan egun gutxi, adioz, bai Frantziatik, bai Alemaniako ekonomia ministroek, esan dabe, tip ez dala onartuko, ez dala azkenian, eta aldi berean edo egun batzuk geroseago, Angela Merkelek esan dau, baietz, ondinon garaiz gauzala tip onartzeko. Kontestu berezi horretan, aldi berean, eta nahiko modu harrigarrian, Z, hau da, Kanadarikiko hitzarmena, aurrera doia, hasten da prozesatzen, pauso guztiak hartzen dire, Valoniako parlamentoa ikusiko moduan ezetz esan arte. Kontutan hartu behar dugu, hitzarmen hau garrantzitsua dala, berez, bere kabuz, naiz eta tip ez onartu, Z antzeko ondorio batzuk izan ditzake, bat ez Kanadarekin egiten diren hitzarmenen bidez, kontutan hartu dugu, Kanadak NAFTA hitzarmenaren bidez, antzeko arauak ditu, antzeko merkataritza arauak eta baldintza produktiboa, antzeko estandarrak eta ditu Estatu Batuekin konparatuta, beraz, indirektoki, Europar Batasunan Estatu Batuen esferan sartzeko arrisku edo aukera asko dagozela. Zer gertatzen nahi da Z-arekin. Printzipioz, pentsatu behar da, hitzarmen hori onartuko dela, kon garrantzi estrategikoagatik. Oraingo zalantza kontutan hartuta be, ziur aski, pentsatu behar dugu, ziur aski, momentu baten bestean, azken minutuan nolabiteko akordiora ailegatuko dela, Z-ani paso emateko edo Z onartzeko. Hori ez bada gertatzen, nahiko gauza bitzia izango litzake hori ez gertatzea Valoniako parlamentoaren horrelako erabaki batengatik. Kontutan hartuta horrelako erregio txikiak presionatzeko edo incentibatzeko Europak dituen tresnak. Hori gertatzen bada, ziur aski pentsatu beharko dugu izan dela edo nolabait Europaren aitzaki bat. Hau da, Alemania edo Frantziaren aldetik, ez direla usartzen horretan be, modu zuzenean aurre egiten Estatu Batuari, eta nolabait, Valoniaren erabaki horiek izan ikela aitzaki bat zuzen ez aurre ez egiteko Estatu Batuari. Egozenan be, hau dana, kontestu berezi hau, instituzional berezi hau ulertzeko kontuz hartu behar dugu, importantena bai tip eta bai zetan ez direla variable ekonomikoak, variable ekonomikoak tresna geopolitiko bat direla. Eta hori da, ziur asko hau dana ulertzeko modu bakarra. Zer gertatzen da, bai Europako klase politikoak oroar oso ondo daki, honen atzean Estatu Batuen interes geopolitikoak daudela. Europar Batasunarentzako interes ekonomikoa oso txikia dela, helburu ez da
merkataritza sustatzea, naiz eta beste gauzak batzuk esan, ez da merkataritza sustatzea Estatu Batuak eta Europaren artean, baizik eta Europa eta herrialde emergenten arteko merkataritza oztopatzea. Estatu Batuak beldur ikaragarria deko momentu honetan, beldur geoestrategiko, beldur historiko bat, herrialde emergenteek gerta eta nagusitasun handiagoaren aurrean, eta beldur ikaragarriako Europa eta herrialde emergenten arteko aliantzari, balizko aliantzari. Eta balizko etorkizun hori oztopatzeko eta praktikan gertatzen ari diren joera ekonomikoak oztopatzeko TIP tratatua jartzen da martxan, CETA, TPP Asian, eta bar. Kontestu hori, azkenian, helburu geopolitikoak kontutan hartuta ulertzen da, asko hobeto, zergatik klase politikoa, Europako klase politikoa, ez dago bat ere eroso negoziazio horretan, alde batetik presio handiak ditu Estatu Batuetatik, baina bestatik Europako gizartea eta baitere industria sektore aurreratua gero eta argiago dako hitzarmen horiek oso kaltegarriak direla Europako enpresentzat, Europaren etorkizunarentzat. Kontestu horretan, klase politikoaren erosotasun horren barne ulertu lehik egun hauetan eta aste hauetan gertatzen ari den kontra esanak eta ulertzeko nahiko zailak diren mugimendu guztiak.